Bueno, gaur Galdakaon gaude, EH Bildu gobernatzen duen herri baten, eta da herri bat gobernatzen dena desberdinen arteko adostasunen bidez, desberdinen arteko elkarlanaren bidez. Eta da herri bat gobernatzen dena herritarrekiko hurbiltasunez, herritarrekiko gertukoa den politika baten bidez. Eta zer da halako politika batek ematen duena? Ba, ematen du eraginkortasuna zerbitzu publikoen garapenean, zerbitzu publikoen implementazioan, eta da politika bat ematen duena konpromisoak hartzen dienean, konpromisoiek bete egiten direla, ez. Hori da gure ustez politika on bat, eta uste dugu maila lokalean egiten den politika hau eskalatu daitekeela baita beste maila instituzional batera. Eta hau dela hain zuzen ere elkarlanaren bidez, kooperazioaren bidez egiten den politika, ziklo politiko berri honetan behar dugun politika hain zuzen ere.